Nik esaten ziaten, zergatik honi idazten duzu erderaz, eta nik erantzuten dut zergatik honez. Baditut salbuespenak, baditut 2 edo 3 edo 10 poema etortzen direnak, hori bai. Etortzen direnak poemak, hori dira borobilak. Baina besteak eskua sartu behar diot. Eta nik gainez erderaz ez daukat ritmo arazorik, denbora arazoa. Eta euskeraz bai. Nik euskeraz mantxo idazten dut. Eta erderaz olatu bat hartzeten nian, zaz, surfa egiten dut. Eta euskeraz goendikan surf hori azaltzait. Literatura egitekotan, beste gauza da, gutun bat egin, txosten bat egin, edo hori da. Hasi nintzen euskaraz idazten, pixukide batek idazten zuelako. Eta batzuk telebista ikusten zuten bitartean, beste batek idatzi egiten zuen. Eta, lehian edo hasi ginen garai hartan, oraindik biziri dago, bazegoen egile berrientzako lehiaketa bat, Iruñan. Hortik atera dira Nafarroako idazle gehientsunak hortik atera gara. Eta genuen olako apustua, biak aurkeztuko ginela lehiaketa hartara. Nik irabazi nuen. Baina beti, Jon Kortazar nire irakasle izan da, beti esaten du minio, zuk ez zenuen idazten. Identifikatzea ama hizkuntza, literatur hizkuntzarekin, da rollo bat datorkiguna Espainian eta Frantzian bizitzetik. Nik uste dut hemendik kanpo adibide asko daudela, idazle askok aukeratzen dute literatur hizkuntzatzat beren ama hizkuntza ez den beste bat. Ikasia eta Nabokovek erabaki zuen ingelesez idaztea. Uste dut zailagoa dela aurkitzea euskaratik gaztelaniara ongi egingo duen itzultzaile bat, eta errezagoa berriz, hori, euskarara itzuliko duena. Oso akatz ohikoa da pentsatzea, gaztelaniaz dakigunez gauza garela ondo egiteko itzulpen bat. Eta ez dago hori baino okerrandia horik. El castellano también es una lengua vasca cuando la hablan los vascos. Niretzat hori ez da. Ez da egia. El castellano es una lengua castellana. Fútbol es fútbol, esaten zuen bezala. Baina, egia esan da, erderaz gaur egun hitz egiten da Colombian, hitz egiten da Argentinan. Castellano es una lengua en castellano que se habla en diferentes países. Niretzat eraixa, gauza oso simplea dira. Litegafota Eskarabantxel altokoa da. Eta ze lan egin den Manolito Gafota zen liburuak itzultzen. Baina askotan konplejo asko ditugu. Eta itzulpenekin ere bai, nik ez dut esaten, lan unibertsalak itzuli beharrez direnik eta beharrezkoak direnik. Baina batzutan, ez dakit nola esan, onartu beharko genioke gure buruari gaztelaniak gure bizitzan espazio bat ardezakela eta inolako konplejorik gabe. Trabajar a favor del euskera no es necesariamente trabajar contra el castellano. Para no perder la guerra, la batalla que debemos de ganar los vascos es la de vivir a gusto en euskera. Hizkuntza bat ikasteko behar da hori atxikimendu afektibo bat. Eta orduan hori sortzen ez baldin bada zaila da. Horregatik gertatzen da gaur egun gertatzen zaio jende askori euskararekiko halako gorrotua. Ibili direlako urtetan ikasten, ez dute atxikimendu brik bat ere, bakarrik behar dute halako perfil linguistiko bat, eta orduan porrot egiten dute. Una lengua se aprende en la infancia, se cuela en la juventud como si nada, y con tiempo madura con un código personal que busca la comunicación con los otros. Todo el mundo tiene una lengua con sus rencillas y pasiones, su riqueza literaria y su miseria política. Pero la lengua tiene vida propia, como la familia tiene también su razón de ser y su carga de sentimiento, tiene su herencia y su testimonio.